Mile 1924 jaizo zan. Maiatzak 6. Non? Bermion. Gaur 102 urte ingo zan zauen. Bera da Nestor Bastarretxea Arsadun. Ume denporan Bermion bizi izan zan, baina 12 urte ukazala 1926ko Gerra Zibilaren ondorioz familia erbesteratu egin zan. Lehenengo iparraldera, eta gero Parisera. Eta gero Bigarren Mundu Gerran eraginez Buenos Aires erazun zan. Nerabazaruen hasi zan marrasten, eta Argentinan teknika eta begirada artistikoa lantzen joan zan. Emilio Petoruti margolariagaz ikasi eban. Jose Clemente Orozko mexikarraren dramatismoak eragin handia egin eutxon. Eta Jorge Oteiza lagun eta referente garrantzitsua izan zan. Ezaguna da historikoki garrantzitsua izan dela. Eta lan oso garrantzitsua izan zen euskal arte modernoari forma barri bat emon eutxolako. Eskultorie, margolarize, diseinatzaile eta zinemagilea izan ekipo 57, edo ekipo 57, eta gaur taldeetako sortzaileetariko bat. Eta Arantzazuko kriptarako muralak be egin ebazan. Gero eskulturara jo eban bete-bete, euskal mitologia, sinismen herrikoiak, utxunean, volumena eta memoria kolektibo hizkuntza moderno batera ekarriz. Bere lan ezagunen artean dagoz Eusko Legebiltzarreko 7 adarreko zuaitza, Donostiako bakearen usoa bebai eta Renoko Euskal Artzainaren monumentue. Tonteri gitxi geure bermiotar internazionalan nagaz. Bueno, goian bego. Bai Nestor Basterretxeari eta bai Gloria Richardsoneri.